Justizia sozialaren etorkizuna nahita ez, inor atzean, ez ustean datza. Sistemak oinarrizko eskubideen giltza bihurtu du errolda. Hala nola, babes sozialarena, osasunarena, hezkuntzarena edo bizileku eta lan baimenarena. Hala ere, udalek berek eraikitzen dituzte barne mugak. Errolda eskubidea, gero eta pertsona gehiagori sistematikoki ukatuz. Nafarroako administrazio auzitegiaren ebazpenen aurka. Erroldarik gabe, ezerk ez du gure klasekideen aurkako esplotaziorik bortitzena geldiarazten. Gaur hemen egoteko aukerarik ez duten kideak dira. Atzerritarren legeak haien eskubide politiko eta sozialak ukatzen dizkieterako. Atzerritartasun araudi berriak aurrekari poliziarik ez edukitzea eskatzen du egoitza baimena eskuratzeko. Hau da, atxiloketa bat edozein arrazoirengatik, baita epaiketarik eta ondorengo kondenarik ez balego ere, egoitza baimena ukatzeko arrazoia izan daiteke. Kapitalak eskubiderik gabeko eta defendatzeko aukerarik gabeko eskulana nahi du. Honengatik, guztiarengatik, aberastasuna banatzeko soldatak hobetzeak, atzerritartasun legea indargabetzea eta erroldatzea eskatzen du. Modu honetan, eskubideak bermatzeko. Bazterkeria geldiarazteko erroldaren giltza ireki. Iruñeko udalari eskatzen diogu. Nafarroako administrazio auzitegiaren ebazpena, estatuko araudia eta Nafarroako udal eta kontzejoen federazioaren erabakia aplika ditzala. Hau da, hirian bizi diren pertsona guztiak erroldatzeko betebeharra bete dezala. Ezin da esku batez ohikanpoko erregularizazioa txalotu, beste eskuaz erroldaren bidez barne mugak altxatzen diren bitartean. Errolda orain!